Badakizu miniaturan eszenatoki bat sor dezakegula? Gure mundu propio txikiak? Obiektu txikiekin historia handiak konta daitezke. Kaixo! Gu ilargi eta itzale gara. Topikako hezkuntza eta bitartekaritza saieko kideak. Eta gaur proposamen batekin gatoz. 2026ko apirilaren 29tik ekainaren 28ra Uxuelas artista gipuzkoarraren erakusketa daukagu hemen, Anbigu aretoan. Eta txotxongiloak egiten ditu? Ez zehazki, Uxuelasa artista garaikide bat da eta askotariko lanak egiten ditu. Igeltsuzko tamaina naturaleko eskulturak, egurrezko piezak eta kutxak. Badakit. Erakusketa hau Topic Lab da. Hori da. Topikeko kultur programako hildo hau, Topic Lab, esperimentaziorako eta disiplinartekotasunerako espazioa da. Eta aukera ematen digu txotxongilolaritzari beste begirada batetik heltzeko. Izan ere, kutxa hauetako objektu txiki bakoitzak istorio handi bat gorde dezake. Eta kutxa bakoitza bere horretan eszenatoki edo kontakizun txiki bat izan daiteke. Bai, Uxuelasaren kutxak bereranik intimoenetakoak dira. Eta harremanetan jartzen da topikeko bilduman ditugun titeren eta objektuen memoria material eta eszenikoarekin. Eta orduan, nola egingo dugu gure kutxa? Lehenik eta behin zapata kutxa bat lortuko dugu. Espaldin badaukazute etxean, segi herriko zapata denda batera eta eskatu errespetu handiz. Bai, guk horrela mordoxka bat lortu ditugu. Ondoren, urdinez margotuko dugu, Uxuelas artistaren kolore gogokoena. Bueno, ez da derrigorrezkoa. Eta orain bai, artistak egiten duen moduan, arreta pizten diguten objektuak bilatuko ditugu. Naturan paseoak emanez. Etxean ditugun altxorrak erabiliz. Eta orain bai, prest gaude gure kutxa sortzen hasteko. Guk objektu hauek ekarri ditugu. Nik baratxuri txikiak, txikitan kolekzionatzen dituen. Eta nik makiltxo bat, debako hondartzan topatutakoa, orain itxura dauka. Eta beste hainbat gauza ekarri ditugu. Plastikozko sardexkak, Klipak, ekain berriko pina. panpintxoak. Guk kola termikoa erabiliko dugu, baina zuek zeloa edo kolatxuria ere erabil dezakezue. Listo, hau da sortu dugun kutxa. Objektu txikiekin mundu txiki bat sortu dugu. Eta orain zuen txanda da. Baina bukatzeko, galdera bat. Kutxa honetako objektuak txotxongiloak izan daitezke? Zer bihurtzen ditu txotxongilo? Mugimenduak? Edo ikuslearen begiradak? Hausnartzen utziko zaituztegu. Hurrengora arte!